Kaixo, zer da angelu bat? Angelu bat, hau da. Eta zer du? Puntu bat eta puntu hortatik atatzen dira bi zuzenerdi. Eta behin artean osatzen den irekidura. Orduan, gu jartzen dugu irekidura horri balako marratxo okertu bat, eta hor ditugu alde bat, hori zuzenerdi bat da, beste aldea, eta puntua, bi zuzenerdiak elkartzen diren puntuari erpina deitzen diogu. Eta hori nola izendatzen dugu? Baita ere, adibidez erpinari, O jarriko diogu, hemen A puntua, B puntua, eta orduan egin dezakeguna da. A, O, B, eta hori esango diogu angelua dela. A, O, B, angelua. Ikusten duzuen bezala. Beste kaso batzutan, baldin bada horrela, eta hemen puntua adibidez B baldin bada, deitu daiteke B angelua. Hortik atatzen den angelua. Baldin bada de bi, hemen azaltzen den bezala, eta baldin bada A, B, C, eta hemen O, horren hemen ditugu bi angelu, bat eta beste bat. Horren honen izena izango izateke A, O, B, eta hau B, O, C. Horren goazen ikustea angelu motak. Lehenengoa nuloa da. Zergatik ez duelako irekidurarik. Orduan, horrek esan nahi du, bere angelua 0 izango dela. Bi zuzenerdiak bat egiten dutelako. Bestetan, erekitzen da pixka bat, irekidura handitzen da, eta deitzen zaio zorrotza. Zergatik? Zuzena baino txikiagoa delako. Zuzena izan arte, izango dira zorrotzak. Punta zorrotza bezala. Gero, zuzena da, angelu zuzena, zuta denean. Hemen dugu zuzenerdi bat, hemen bestea, eta bere artean zuta denez, 80 grado ditu. Kamutxak gehiago denean, honek izango ditu, 100, 120, eta laua zer da? Laua da, buelta erdia, bira erdia, honek ditu, 180 gradu. Eta hortik aurrea, esango nuke, bira osoa bat emain badu, osoa dela. Eta osoak zen baditu, 360 gradu. Orain, angeluak binakak konparatuko ditugu. Eta hortarako dugu, lehenengo, ondo-ondoko angeluak. Zer esan nahi du? Erpin bera dutela, eta alde bat ere berdina dute, komuna dute. Horregatik, hauek dira, bi angelu ondoz-ondokoak. Angelu osagarria. Bi angeluk batuta, ondoan jartzen ditugunean, 80 gradu osatzen dutenean. Hemen, angelu lau bat duenean. Angelu betegarria, biak ondoan jartzen ditugunean, sortzen dutenean, angelu lau bat, 180 gradukoa. Erpinez aurkako angeluak, dute erpin berdina eta zuzen berdinean kokatuta daude. Orduan, aldeak zuzen berdinakoak dira. Kasu honetan, A, O, B eta C, O, D, bi angelu hauek berdinak izango lirateke. Zergatik, erpinez aurkakoak direlako. Eta azkenik, angelu korrespondenteak. Baldin badira, bi aldeak paraleloak, orduan, berdinak dira, adibidez, A eta B. Haren alde bat horrela da, eta beste horrela, berena ere bai, paraleloa eta paraleloa. Orduan, biak paraleloak dianean, korrespondenteak dira. Orduan, hau jakin da, ata ezakegu, ondorio estatu ezakegu, hemen angelu guztiak, eta hemen ere bai. Kaso honetan esango dugu, zentzu dian ziren berdinak, eta beste honetan atako ditugu bakoitzaren balio konkretuak. Adibidez, has gaitezen honekin. Lehenengo, zesan ezakegu, A eta D zer dira? Erpinez aurkakoak dira, ezta? Orduan, nola erpinez jarkut horrela, erpinez aurkako angeluak diren, hemen ditugu A eta D berdinak direla. Baina ez du bakarrik, E eta G ere berdinak dira, ezta? E eta G ere aurkakoa dira. Baina B eta C ere bai. Horra esan zegu, B eta C berdinak dira. Eta azkenik F eta H, ezta? Horran, erantara, esan dezakegu, F eta H
berdinak direla. Hoi dira erpinez aurkako angeluak. Eta baditu hemen angelu korrespondenteak, adibidez, haren angelu korrespondentea zein izango litzake? Ikusten duzue, bi hauek eta bi hauek paraleloak dira. Orduan, angelu korrespondenteak izango lirateke. Hola jarrita, A ekin, C H-ekin, B F-ekin, eta D G-ekin. Eta ondorioztatu dezake oraindik gehiago. A D-ren berdina baldin bada eta A E-ren berdina baldin bada, esan edu lau hauek berdinak direla. Horra esango dugu A berdin D berdin E berdin G. Lauak berdinak direla. Orduan bestea ere bai. B baldin bada C-ren berdina eta B baldin bada F-ren berdina, baita da H-ren berdina. Orduan, honekin, ideia honekin, ondorioztatu dezakegu hau dena. Eta hemen, konkretuki, dakigunean angelua, beste guztiak ere harta ditezke. Adibidez, L, bere erpinez aurkako angelua zein da? N, ezta? Horran, haure da, 40 gradukoa. Eta 60, zein da bere erpinez aurkakoa? J, ezta? Horran, haure da, 60 gradukoa. Hasi bat konbega jartzen, J 60, eta gizar. 60 gradu. Bestetik, badakizue, L eta K, zer dira? Zer osatzen dute? Betegarriak osatzen ikusten zuten, hemen bezala. Orduan, 180 gradu, berdin, K, gehi L. Eta L badakigu 40 dela. Horrein bat dugu, 180, ken 40, hori da, K. Zema geltze zaigu, 120. Orduan, K da 120 gradu. K 120, eta hau zer da? Angelu, erpinez, aurkakoa ezta? Horran, haure da, 120 gradu. Osatzen ari gara ikusten zuen, ezta? Hemen buelta osoan ja lortu dugu. Hemen, aurreatu dugu desente. Aterazak guztetak gehiago? Hemenik honea pasa gaitezke zerbaitean? Bai, ezta? Hau eta hau zer dira? Paraleloak. Hau honekin, hau honekin. Horran, I eta L zer dira? Korrespondenteak. Horran, hau eta hau da 40 gradu. Horran, hau 40 gradu baldin bada, erpinez aurkako ere 40 gradu da. Orduan, hemen ze ikusten dugu? Hemen ikusten dugu angelu lau bat dugu. Berriro, 180 gradu izango da F gehi G gehi H. Hiruak batuta, bueltardi ematen dute. Behin bakigu G eta F zenbat dira. G eta F dira 60 eta 40. 100. Orduan, 180 gradu berdin 100 gradu gehi H. Zenbat izango da orduan hori? 180 ken 180 gradu. Orduan, H da 80 gradu. Orduan da 80 gradu. Hau baldin bada 80 gradu, hau ere izango da 80 gradu. Zergatik? Erpinez aurkakoa delako, 80 gradu. Jarrai dezagun. Buelta osoa dugu, fatazezkigu lau hauek. Nola atera, ze honekin ezin dugu egin, ze ez dira korrespondenteak, ez dira bekoekin, seguraski bai. Aurkitu zakegu korrespondentearen bat? Ez da? Eren korrespondentea zein da? A. Kusizte? Paraleloa da, eta hau ere bai. Orduan, A da 80 gradu. Eta orduan, C zema da 80 gradu, noski, 80 gradu. Orduan, fataz eguna bakarrik bi hauek dira. Ikusten zuen bezala, hau da, 180 gradu. Orduan, hau izan daiteke betegarria. Orduan, betetzeko, esan nahi du 180 gradu, berdin, izango da A gehi D.
eta A badakigu dela 80. Orduan, 180 gradu, berdin 80 gradu, gehi D. Zenbat da D? 180, ken 80, 100. Orduan hau da, 100 gradu, eta hau, erpinez aurkakoa delako, 100 gradu. Eta honekin, atera dezakegu, hemen dauden, kalkulo guztiak eginda eta ariketa bukatuta. Beste bat arte, agur!